Legazpin gaude, aritz kandu gabe osaturiko baso baten, mendiko aritza ere esaten zaio, eta baso hau duela 80 urte inguru soildu zen guztiz, eta orduz geroztik bere kabuz egin du aurrera. Egin dira ekintza puntual txiki batzuk, baina esan daiteke ez duela esku hartze handirik izan. Aristia nahiko egoera honean badago ere, egia da konplexutasun gutxi duela gaur-gaurkoz, eta egonkortasuna ere ez dela izan zitekeena. Beraz, Errez eta Tantai kooperatibetatik esku hartze bat egitea erabaki dugu, jabearekin elkarlanean, eta helburua izango da zura eta egurra ateratzea baso honetatik, eta aldi berean baso honek eskaintzen dituen ekosistema zerbitzuak indartzea. Nola ematen da hori? Adibidez, ekintza hauekin lortuko dugu diametro banaketa hobetzea. Hau da, gaur-gaurkoz, diametro banaketa oso murritza da, zuhaitz guztiek daukate oso tamaina antzerakoa, eta ekintza puntualen bidez, mosketa puntualen bidez, lortuko dugu zuhaitz batzuk laguntzea, eta zuhaitz horiek indar handiago egingo dute aurrera. Ondorioz, egonkortasun handiagoa izango dute, eta baso honen erresilientzia hobetuko da. Bestalde, diametro handiagoek eskainiko dizkiete hemengo okil komunitateei abiak egiteko edo bizitzeko nolabait esateko habitat aberatsagoak eta aukera handiagoak, baita beste hainbat espezieri ere. Gainera esku hartzeak intentsitate baxukoak izango direnez, saiatuko gara lurrari ahalik eta kalte txikiena egiten. Horretarako, makinak ez dira basoan bertan sartuko, makinak pistetatik ibiliko dira eta pistetatik kablez aterako dira zuhaitzak. Modu horretan, konpaktazioa eragitea ekidingo dugu eta mantenduko dugu lurrak duen potentzial hori ura xurgatzeko, ura metatzeko eta karbonoa ere xurgatu eta metatzeko. Tantai eta Errezen helburua bertako ekosistemak sortzea eta Euskal Herri mailan behar ditugun lehengai edo baso lehengaiak ekoiztea da. Horretarako, basogintza eredu desberdin bat proposatzen dugu, ibilbide luzea duen basogintza eredua, eta basogintza eredua hau da finean ekosistema egonkorrak sortzea, estaldura jarraia dutenak, hau da, sekula ez dira guzti soiltzen, beti mantentzen dute zuhaitz estaldura, eta hainbat urtean behin ekintza hautakorrak egiten dira, intentsitate baxuko ekintzak egiten dira, zuhaitz bakan batzuk ateratzen dira, baina garrantzia berbera du zur eta egurraren ekoizpenak eta gainontzeko ekosistema zerbitzu guztien hornikuntzak eta egonkortasunak. Horretarako, Tantai eta Errez kooperatibetatik aholkularitza eskaintzen diegu baso jabe publiko eta pribatuei eta basoan egiten diren lanak bideratzen ditugu. Kasu honetan adibidez, seinalamentu lanak egin ditugu, hasteko eta behin, oso garrantzitsua delako moztuko diren zuhaitzak ongi seinalatzea. Horrek, jakintza konkretuak eskatzen ditu, basogintza irregularrean seinalamendua oso berezia delako, eta prozesuaren gako garrantzitsuenetariko da. Esan bezala, moztuko diren zuhaitzak neurtu ditugu, markatu ditugu, eta plangintza bat egin dugu zuhaitz horiek basotik atera eta zerrategietara eramateko. Baso honetatik zura eta egurra aterako dugu. Zura, kalitate handikoa izanik, Arabako Kanpezu herrian dagoen Gami zerrategira eramango dugu. Bertan transformatuko dute erabilera anitzeko produktuak egiteko. Mosketa ereduari dagokionez, mosketak aldian aldiro egiten dira, intentsitate baxuz, eta garaian behar den materiala ustiatzeko helburuarekin. Modu horretan, basoan dugun eskala txikiko aberastasuna indartu egiten dugu, ondorioz eskala handiekoa ere, eta basoaren erresilientzia hobetzen dugu ekosistema zerbitzu horiek beneganatzen ditugun momentu berean. Seinalamentuan, hainbat gako izan beharko ditugu kontuan. Hasteko eta behin, ekintza ez da homogeneoa izango. Hau da, basora etorri, faboratu nahi ditugun zuhaitzak identifikatu, izan daiteke espeziagatik, abiaren bat dutelako, bereziki baliotsuak direlako guztiaketarako, edo beste arrazoiren bategatik, eta zuhaitz horiek laguntzen saiatuko gara. Hau da, zuhaitz horrekin lehia zuzena egiten duen zuhaitza, kentzea izango da gehienetan, egin beharreko hautua edo egin beharreko ekintza.
Horretarako, adaburuetara begiratzen dugu, eta adaburuari kalte egiten dion, edo adaburuan konpetentzia egiten duen zuhaitzak kentzen dugu. Kontutan izango ditugu bestelako ekosistema balioak ere. Adibidez, faboratu nahi ditugun espezieak, abiak eta abar. Kasu honetan, okilen populazioa indartzeko egurria sortu dugu, zutikakoa zein lurrekoa. Eraztunketa batzuk egiten ditugu zuhaitzak zutik hil daitezen, eta beste batzuk lurrera bota eta bertan uzten ditugu. Horrez gain, kontutan hartzen ditugu espezie horiek behar dituzten baldintzak umatu ahal izateko eta ondo bizitzeko. Errez eta Tantai kooperatiban garrantzia berezia ematen diogu ustiaketari. Izan ere, uste dugu kontsumo patroiak zalantzan jarri ondotik, erantzunkizun bat dugula guk kontsumitzen dugun hori ekoizteko. Horretarako, bertako ekosistemetan ikusten dugu gakoa eta potentzialitatea. Hau da, bertako ekosistemak erresilienteagoak eta egonkorragoak izanik, hauek emango dizkigute ekosistema zerbitzu osoagoak eta egonkorragoak sortzeko bermerik handiena.